Bueno, taldeak partidu on bat egin zuen eta puntu oso garrantzitsua izan zen. Azken finean, ba, puntu bat ateratzea Levanteren aurka, ba, garrantzitsua da beti ez. Bigarren buelta gogorra da, hasiera saia izango dugu, baina bueno, talde hauek hauen aurka ere jolastu behar da eta hasieran edo bukaeran izatea ba berdin digu, ez? Bueno, derbiak beti politak dira, hemen zubietan jolasten dugu eta bueno, saia izango da, beraiek ba aurreko postuetan baitaude eta bueno, azken finean ba parekatua egongo da, ez? Beti derbiak horrelakoak dira. Talde gogorra dira eta gu baita ere, ez? Eta bueno, espero dugu ba armaiak beteta egotea eta derbi polita izatea.